버리가 저기 나나 에타 엔촌 아레타 Nolako airea arnastuko dute? Nolako zerbitzu sozialak erokiko dituzte? Zein gaixotasun sufrituko dituzte 2021 urtean? Nor eta zein dirurekin zainduko ditu gaixoak, zaharrak, umeak? Lagunok, hemen bildu gara ez dugulako onartzen erraustegi inposatu bat. Datozen 35 urterako kaltetuko dituena gure osasuna, ingurumena eta denura den finantza publikoa. Krisi ekonomiko sakonean bizi gara. Krisi ekonomikoa ekarri ditu krisi soziala, politikoa, humanitarioa. Konturatzen hasi gara lurra planeta bakarra dela, mugatua. Ezin dugu segitu berdin, erabilita bota. Zergatik ez egin gauzak beste era batean, zergatik ez egin hobeto. Osasun krisi batean ere bizi gara. Gero eta minbizi gehiago, gero eta gaixotasun berezi gehiago. Erakunde etengabe ematen dizkigute oharra, kontuz tabakoarekin, kontuz alkoholarekin, zaindu osasuna, egin ariketa fisikoa. Egunero esaten digute gaixotasun asko, kutsadurari lotuta daudela. Nolaz baimentzen dute erostegi berri batekin kutsatzea gure airea eta gure ondorengoen arnastuko dutena? Krisi humanitarioa ere badaukagu. Garapen ereduak ere egindako krisi sozial eta humanitarioa. Gure etxetaraino ekarri du ezin bizia, langabezia, lanpostuen prekaritatea, etxegabetzea, pobrezia gero eta ugariagoa. Hori gutxi balitz, administrazioek inbertsio faraonikoetan xautu dituzte diru publikoak eta inbertsio sozial guztietan murrizketak egiten dituzte. Murrizketak osasungintzan, murrizketak irakaskuntzan, gazteen laguntzetan, ezin du eta pobreenen laguntzetan. Lagunok, hemen bildu gara esateko ezetz. Gipuzkoaren bizitzak 35 urtetarako hipotekatiko dituen erraustegiari, alforikako den erraustegiari. Urte asko dara matzagu oiukatzen errausketarik ez. Irun eta Hondarribian, Urnietan, Zubietan. Errausketarik ez, ez Zubietan eta ez inon. Urteak dara matzate Gipuzkoan errausteria egin nahian. Zerbitzu publikoekin aberasten diren enpresa handiak eta lotsa gutxiko zenbait politikari. Zubietan lurrak urratzen ere hasi ziren, baina 6 urte pasata, oraindik ez dute lortu. Gu gaur hemen egotea, erraustegia oraindik eraiki gabe egotea, ez al da garapen bat izan?
Horregatik esaten diogu denoi, zorionak eta mila esker. Batzuek hemendik tiraka eta besteak hortik tiraka, iritsi garenako 2017ko martxora oraindik erraustegirik gabe. Baina gainera lagunok, beste zerbait ere gertatu da Gipuzkoan urte azken urteotan. Zerbait zoragarria, zerbait itxaropentsua. 2009an hasita Gipuzkoan martxan dagoela alternatiba. Erraustea baino garbiagoa, osasuntsuagoa eta merkeagoa. Ez liburuetan edo planetan idatzia ez. Gipuzkoako udalerrien erdia baino gehiagotan egunero dagoen martxan hondakinen kudeaketa alternatiboa. Gipuzkoan demostratzen ari gara ez dugula hondakinak erregearik. Demostratu dugu gai garela bilketa on bat eginda hondakinen parte oso handi bat aprobetxatu eta errekus kiloak jaisteko. Eta azken errekus hori tratatzeko erre beharrik ez daukagula. Orain nahita ezkoa da, udalari asko egin duten bideari beste guztiek ere jarraitzea. Gipuzkoa guztiok berdinak eskubideetan. Gipuzkoa guztiok berdinak bete beharretan. Ez da onargarria, batzuek 40 kilo errekus azpitik botatzea personak eta urteko, eta beste batzuek 40 kilo edo 70 kilo botatzen segitzea. Ez da onargarria eta ez da justua. Denon betekizuna da hondakinak murriztea eta sortutakoak ondo saikatu eta tratatzea. Gipuzkoa puntako herrialdea izan daiteke hondakinen kudeaketa buruzu eta iraunkorrean. Garaiz gaude oraindik gauzak ondo egiteko. Gipuzkoako Foru Aldundia gobernatzen duten alderdiei berriro esan nahi diegu, gelditu ezazue proiektua, hartu ezazue hondakinen kudeaketa onaren bidea, norabidean. Egin kaso herritarrok eskatzen dizuegu gari. Lagunok, asko egin dugu aurrera urteotan. Goazen aurrera, gauzak ondo eginez, hondakinen kudeaketa gero eta hobea eginez. Bai, badaukagu alternatiba, ez, errausketari ere. Ez, errausketari ere. Amigas y amigos, gracias por venir con nosotras a reivindicar. Existe una alternativa, no a la incineradora. No aceptamos una incineradora que perjudicará la salud, el medio ambiente, el empleo y las finanzas públicas de toda la ciudadanía de Gipuzkoa hasta 2051. Vivimos en tiempos de profundas crisis. Crisis económica, política, ecológica, social, humanitaria. Crisis sanitaria también, tantos cánceres, enfermedades congénitas y de todo tipo. Con todo lo que sabemos ya de las consecuencias de la contaminación, ¿cómo vamos a permitir ahora una incineradora? Sufrimos una grave crisis social y hasta humanitaria. Paro masivo, precariedad en el empleo, desahucios, aumento de la población.